Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much Gaurka ilulari jantzita gatoz. Naizta, esan beharra dago oroimen histerikoa osatze duten hiru zutabetan, hiru gorputzetan txandalismoa, txandarra oso fuerte dagola. Bai. Baina, hortaz aparte, gaur, orain gutxira arte, elitearekin lotutako kirol baten inguruan ere itzin behar dugula. Bai. Pilotari jotzean sortzen dien oihu txiki hoiengatik ezaguna mundu osoan. Bai, Eta? hori da, bai. Eta batez ere, kirol hortan, tenisean, Bai. tenisean arituko gara, dagoen torneorik edo lehiaketarik garrantzitsuenetakoa. Nire favoritoa, behintzat, Donosti Cup. ez, Roland Garros. Ah. Roland Garros. Roland Garros esaten omen da, esea ez da pronuntziatu behar, baina oiturako oitura, Gago. dira, eta bai. Baina Roland Gago. nik arroz esango dut. Eta gainera hasi delako ja. Joan diri gandean, hilaren 25ean hasi zen, eta bukatuko da ekainaren 8ean, gizonezkoen finalarekin, eta batzuentzat bukatuko da agian ekainaren 7ean, emakumezkoen finalarekin, batez ere, Alcaraz eta olakoak finalera iristen baldin badira. Eta okupatuta dago egun hortan, ez justu alkara dago. Bai. Ezagit, zehoze agendan, zehoze agertuko zait. Ja. Bai. Bestela oso gustora ikusten dut, eta gaur esan dut, aitzaki horrekin, Roland Garrosi buruz hitz egingo dugu. Lehenago, lehiaketari buruz hitz egin baino lehenago, Roland Garros berari buruz hitz egingo dugu. Pertsonaz. Pertsonaz, bai. Izan zelako pertsona bat. Bai. Agian batzuk. Frantzian, jaio zen Frantziako estatuan, Frantziako departamentu, Hori. urrun Politikoki batean. zuzen. Bai. Urrun baten. Bai, Reunion uartean. Ostra. Beraz, Afrika, kokostaldean, Indiako ozeanoan, San Denis hiriburuan, jaio zen, 1888ko urriaren 6an, eta etzen tenislaria. Asko pentsatuko dute tenislaria zela, baina etzen tenislaria. Etzeukan zerikusirik printzipioz tenisarekin, baina Frantziar abiazioko aitzindari nagusietakoa izan zen. Eta ikasketa Sailin eta Parisen egin ondoren, 1909an monoplano bat gidatu zuen lehenengoz, eta urrengo urtean hegazkin pilotu lizentzia eskuratu zuen. Eta berehala hasi zen markak hausten, 1911an munduko altitude errekorra utzi zuen, 5.610 metrotan zegoen orduan. Orain edo zein, ez, hegaldik 10.000 metrotara, ez? Oinez, gorago igotzen ginen gara hartan, ez? Hori da, bai. Eta 1913an, irailaren 23an, Mediterraneo itsasoak geldialdirik gabe zeharkatzen lehena izan zen. Horiek ere orain, gaur egun egiten dira... Bai. Igerian. Bai. Flipatu gen karrera horietako baten. Frantzia hegoaldetik abiatu zen eta Tunisiaraino iritsi zen. Urrengo urtean, badakigu, lehen mundu gerrak eztanda egin zuela, eta Roland Garrosen abilezia baliatzea erabaki zuen, Frantziar armadak, nola ez? Horratea zuen bere smasha. Bai, Ez? bai, igual smasha berari jozioten. Bai. Berez, aeroplanentzako metralladore sistema ere hobetu zuen, beraz horren smash batzuk egin zituen, edo bolea batzuk. Ze karpen polita. Bai, azkenean etxaiari modu eraginkorragoan erasotzea albidatu zuen. Etxaiari modu eraginkorragoan eraso. Bai, da sarera igotzea bezala, ez? Bai. Gustu zait izkera hori. Osea, nola hil hobeto. Bai. Aha. Eta hobekuntza hori, guduan gauzatu zuen gainera,
eta hainbat garaipen lortu zituen, Alemaniar hegazkinen aurkako norgehiagoketan, ez? Torneoetan. Prenaziak zirenez, ez du importa. Hori da. Ez? Bai, hola, ez? Claro. Alemaneak mundu gerran... Horrela gero, bigarrenerako gutxiago geratuko zen. Agerian geratu zen. Baina, 1918ko urriaren bostean, Ardenetako gudu ezagunean, bere hegazkina eraitsi zuten, eta Roland Garros hil egin zen. Eta 30 urte betetzeko egun bat falta zitzaion. 29 urte zituela, eta gerra amaitzeko gainera, badakigu Ardenetako guduan, oso gutxi, hilabete falta zela. I wish that I could fly into the sky so very high, just like a dragonfly. I fly above the trees, over the seas, and all the degrees, to anywhere I please. Fly away egin zuen. Bai, fly away lurrera. Gago gaizua. Baina abiazioari egindako ekarpenagatik, ez, Reunion Uharteko aireportuak Roland Garros du izena. Eta hala, pilotuaren izena bere pasioarekin lotuta, ez, geratuko litzateke betirako, ez? Osea, hegazkin batean ostiako hartuta hiltzen baten omenez, aireportuari oso ondo. Bai. Baina, hori, ez dago, haren izena abiazioarekin lotuta, ez? Bai. Reunion Uharteko aireportua ez da oso ezaguna, esan dezagun. Eta, baina 1927an gauza da gertatu zen, da, tenislari frantziarrek lortu zuten Davis Kopa irabaztea Estatu Batuarren kontra, eta hurrengo urtean, errebantxa Frantziako lurretan jokatuko zen. Orduan, oso, ez, norgehiagoka garrantzitsua zenez, Frantziako gobernuak 3 hektarea eman zituzten Frantziako Tenis Federazioaren instalazio zaharren alboan, beste estadio berri bat eraikitzeko. Eta gobernuak doan eman zuen lursail hori eta trukean baldintza bakarra eskatu zuen. Estadioari guduan eroritako pilotu gaztearen izena jarri behartzioten, eta gaur egun Roland Garros munduko, ez, badakigu lur zapalduko tenis torneorik garrantzitsuela dela, Gran Slameko, ez, 4etatik bat. Bai. Bai, eta egia da zenbait iturrien arabera Roland Garros gaztea, ez, gaztetan ez gazte hiltzen, beraz beti izan zen gaztea. Bai. Tenistaldea bazen, eta Parisen ikasle bilitako garaian federazioko pistetan, ez, kirol horretan aritzen omen zen. Errukbia ere gustoko mentzuen, eta Pariseko Stade France taldeko kidea ere izan zen, errukbian, baina, kontua kontu, haren izena beti ongo da, ez, tenisari lotuta, eta ez eriotzera, eta fama onera ere eraman zuen abiaziarekiko grina horri lotuta. Bueno, klasiko bat, ez? Bai. Pertsona bat, beste pertsonak hiltzea arduratzen zana, nagusiki, ez? Bai. Bere momenturik ezagunenean. Orain, gogoratzen dugu beste zerbaiten izenean, ez? Hori da. Jende gehienak ni neuk, oin arte ez nekien Roland Garros zein zen. lotura hori, eta zergatik zen heroia. Eta Jan Borotra badakizu zein den, edo zenekien zein zen? Ez dakit, emate du presin kasetxeko izena daka, ez? Ez da, tenislari euskaldun bat izan zen. Bai. Eta Roland Garros irabazi duen euskaldun bakarra. Ara. Euskaldun? Bai, euskal herritar esango dugu. Alberto Berasategi, 84an. Hori bazen euskaldun, ez? Hori, baina finalera iritsi zen, baina Brugerak ustetera irabazi ziola. Finalera iritsi zen? Bai, Roland Garroseko finalera iritsi zen, 84an, baina Sergi Brugera katalanak irabazi zion, bai. Eta Garbine Muguruzak 2006an irabazi zuen. Ez de balio.
baina ez du balio. Ez du Ze balio. izena bizenak eta aita euskalduna ditu, baina Venezuelan jaio zen eta Horrekin- Katalunian hasi, beraz. Gehien jota Atletik fitxatzeko modukoa, baina... Hori da. Baina Ez du balio. Los Roland Garrosen palmaresean ez dago, bakarrik izen bakarra dago, eta borotra da, duela aste pare bat aipatu nizun, eta galdetu zenian ea euskalduna zen, orain ere berriro Bai. galdetu didazu, eta egia esan ez dakit euskaraz bazekin edo ez dut topatu erantzunik, baina esan beharra dago tenislari izan baino lehen pilotaria izan zela, Bat. eta gainera tenisean beti txapela buruan jokatu zuela, eta horrek nolabait konbalidatzen du euskaraz jakitea edo ez. Gure txapela. Bai, gure Baizera, txapela. bai? Bai. Hostia, hori ikusteko da, Eta borotraren biografia labur bat egingo dizuet, 1988an jaio zen, Biarritzen, eta 94an hil zen Arbonan, beraz, 95 urterekin, ia 96rekin, eta esan bezala txikitatik pilotan egiten zuen, eta atzelaria zen, hori importantea da gero. Lehenengo mundu gerran parte hartu zuen, Beste bat. baina Roland Garrosek ez bezala, lortu zuen bizirik ateratzea, eta gainera, armadan ikasi omen zuen tenisean. Omen esaten du, ze lehenago 14 urterekin edo tenis partidu bat ikusi eta lehen erraketa lortu omen zuen. Baina Tenis partidu bat ikusi eta lehen raketa lortu ben zuen. hori, gaina iturri batzuetik hori ez irakurriet, baina beste batzutan ez du horrelakorik Eta aipatzen. gian partidua jokatu Gerra- zuenetako batek galdu zuen egun hortan bere raketa. Bai, ez dakit. Agian bai. Kontua da, armadan ikasi omen zuen berez lapropillo, tenisean egiten. Eta aurretik egiten zuen, erraketa erabiltzen bazuen ere, egiten zuena zen pilotan bezala jokatu, gainera atzelaria izan da, atzeran geratzen zen, etzen sarera igotzen, Bitu bera. eta gero ez zeukan errebesik, hau da, bi-drive zeuzkan, ez? Oso ondo. Bai. Tenisaren... Eskuin ezkertia edo zen, eta hori, hemen, Euskal Herria askotan gertatzen dela, ez? Palan ohituta daudenak, frontoian palan jokatzera, Esku aldatu. esku aldatu. Bueno, pala esku aldatu, bai. Eta azken urtetan, Teodor Davidov ezagit ezagutzen duzun da, uste junior mailan dagoen tenislari bat, estatu batuarra, uste Hungariar jatorria daukala, baina estatu batuarra da, eta begiratzen baduzu bere izena da, tenisan irautza izugarria ekarriko duen tenislaria, bi eskuekin jotzen duelako, bi drabidulako. Ez dut inoiz ez duela ikusi. Paletan oikona hori da. Hori badator, ez dakiz emat urte dauzkan, 14 urte izango ditu? Eta ematen du hori, berak asmatutakoa dela, eta hemen hori askotan egin da. Biarriztear batek. Besteak beste. Baina, esan bezala, armadan erakutsi zioten, errebesez jotzen eta sarera igotzen, eta gaina gero, berrikuntza horiek izango ziren bere jokoaren indargune nagusiak, ez? Errebesa oso ona omen zuen, baina batez ere sarera igotzean, boleaz jotzeko egiten zituen jauziengatik egin zen ezaguna, argazkietan ikusten duzu, eta beti aia saltoka, eta gainera horregatik jarri zioten ez izena Euskaldun jauzilaria. Le Bas Bondizant, ez? Esaten zioten. Tenisetik erretiratu eta politikan sartu zen, Bueno... bai, Eskuin alderdi bateko kide zen. Biarritzen, gainera eskerreko... Eta tenisak badauka ez dakiz errati, baina bai. Biarritzek ez dauka eskerralderik edo... Hau bezala. Biarritzeko parakaldokoa zen, bera. Eta kontua da, bitxiko gobernuan gainera, kargu bat izan zuela, kirolari lotutakoa. Ja. Eta bigarren mundu gerran horregatik atxilotu zuten alemaniarrek eta 3 urte konzentrazio esparru batean eman zituen. Bai? Bai. Zatena, gizon honek, Bai, baina Roland Garros irabaztea esparrutik ateratzea bainago gehiago kostatu zitzaion. Bikoitza, 6 urte behar izan zituen. Zehazki. Eta, 6 urte horiek edo, 1925an hasi ziren,
Ordura arte Frantziako tenis txapelketa nazionala zena zabaltzea eta nazioarteko jokalari puntakoenak gonbidatzea erabaki zutenean. Hori izan zen Davis koparen garaipena baino lehen. Beste esan da, Roland Garros sortu zen, ikusi dugunez, gero izen hori urte batzuk geroago, jarriko zitzaion arren bizpahiru urte geroago. Estadio berria eraiki zutenean. Beraz, lehen Roland Garros hartako finalera, iritsi ziren Borotra eta René Lacoste. Mira. Lacoste, bai, ezaguna, ez da? Bizena, bai. Bai, krokodiloa bordatua duten arropengatik da ezaguna. Hori ere biharretzeko barakaldokoa, ez? Ez. Eta indarrak oso parekatuta zeuden, ze aurreko urteko emaitzak ikusita, Borotra zen favoritoa. Roland Garroseko palmaresa estreinatzeko, zen esan bezala favoritoa, eta aurreko urtean 1924an, torneoa oraindik nazioarteko etzenean Borotrak irabazi zuen Frantziako txapelketa, eta Lacoste bera gaina mendean hartu zuen finalean. Esan behar da, Wikipedian begiratuta adibidez jartzen duela, Borotrak 2 Roland Garros irabazi zituela. Baina? Lehena 1924an, baina berez etzan nazioarteko torneoa, etzan Frantziako irekia, gero izango zen bezala. Beraz, gu bakarrean utziko dugu, iruditzegu teknikoki behintzat, bakarra irabazizula. Eta urte hartan gainera, 24an, Wimbledoneko finala ere 2 jokatu zuten, eta Borotrak irabazi zuen. Baina, 25ko finala, ez dakiz egratu zaion Borotrari, baina Lacostek oso erraz irabazi zuen, 3 setetan, 7-5, 6-1 eta 6-4. Bueno. Bai. Esan dugu txapela jantzita jokatzeko ohitura zuela, baina orduan txapelduna beti zen. Beti. Baina irabazlea bentsatez. Lacostek irabazi zuen Euskal Herria, Bai. Ze grafikoa. Urte hartan, urte txarra izango zen honbait, Wimbledoneko finala ere galdu zuen, eta berriro ere Lacosteren aurka. Eta hurrengo urtean, Borotrak finala aurrekoetan egin zuen, Lacosterekin, Lacoste amez gaiztoarekin, eta finaletik kanpo geratu zen. Eta 1929an lortu zuen berriro finalan sartzea, eta berriz ere Lacosten kontra. Joder. Eta partida oso estua izan zen. 6-3, lehenengo zeta... Hori oso estos do, Ez, baina 6-3 irabazi zuen Lacostek lehenengo zeta. Bigarrena 2-6 Borotrak. Gure alde? Bai, 6-0 hurrengoa. Lacostek. 2-6 berriro zera Borotrak, eta azken zetean 6 irabazi zuen Lacostek, badakigunez, azkeneko setean ezin dutelako tiebreakik egin, eta bi jokoen jokoren aldea behar dutelako. Eta azken aukera izan zuen, 1931an, eta parean ez zuen azkenean René Lacoste izan, Christian Bossus baizik, eta lehenengo zeta galdu zuen, baina bestirurak jarraian irabazi zituen, 2-6, 6-4, 7-5 eta 6-4. Azkenean lortu zuen? Bai, lortu zuen. Txapeldun izatea? Bai, buruz-buruko torneoari dagokion behintzat, ze binakako finala ere lehenago irabazi zuen, 25ko lehen nazioarteko txapelketa hortan irabazi zuen lehenengoa, beste batzuk ere irabazi zuen, baina lehenengo ura bikotekide ezagun batekin lortu zuen, René Lacoste, Arerio eta lagunarekin. Bai, ondo konpontzen ziren. Bai. Baita politikoki agian. Baby, be the class clown. I'll be the beauty queen in tears. It's a new iPhone showing people how little we care. We're so happy, even when we're smiling out of fear. Let's go down to the tennis court and talk it up like Pretty soon I'll be getting on my first plane. I'll see the veins of my city like they do in space. But my
Baina esan beharra dago, hori, Roland Garros azkenean irabaztea lortu arren, borotraren Grand Slam kutxuna Wimbledon zela, bitan irabazi zuen Wimbledon, Roland Garros behin, esan dugunez, eta beste behin Australiako irekia, hori ere belarretan. Hau da, nik uste dut, bere superfizie ez, bea honena zen superfizia belarra zela. Naizta frontoitik etorri. Estatuetako irekia, orduan lur zanpatuan zen, eta hori bai, lur zanpatuan zen, eta finalera iristea lortu zuen, baina finala galdu zuen. Bestela izango zen, oso gutxi dira, 4 Grand Slamak irabazitakoak, eta bea hor atean geratu zen, baina ez zuen lortu. Ez garai hortan, Australiakoa zen belarra gainean, eta estatuetako lur gainean. 70. hamarkadan uste aldatu zela hori, eta orain biak zementozkoa dira. Neri gehiago gustatzen zait lur zanpatua superfizia mantsoagoa da, eta orduan iruditzen zait jokoa ikusgarriagoa dela. Bai, bestean ostiakoak ondo manda. Bai, sakez, tantoan erdiak, eta nahi gustatzen zait gehiago hori, partido luze horiek, 5 setetan, azkeneko seta 17, 15, eta holakoak. Hor moldatzen zen hobekien zure jokaleri gogokona, ez? Zein zen? Nadal, esan hortan putama? Nere jokalari gogokena, nere tenis lehiari gogokena, ni txikian izala izan zen, Martina Navratilova eta Chris Evert. Mitikoa. Bai. Baina igual agian beste podcast bat egin dugu, bai. Navratilova seguro badakala zerbait kontatzeko. Biak oso harreman berezia zeukaten. Esan dugu, Lacoste eta borotra oso lagunak zirala, eta... Lagunak? Bai. Badago gauza bat, nik uste pilotan ere gertatzen dena, eta da, aldagelak, tenisean, ez daude bere izita. Hau da, arerioak aldagela berean egoten dira, beti. Eta horrek, ez beti, baino, batzutan, albidetzen du oso harreman estua izatea, ze gainera mundu osoan bideiatzen ari zara, ez? Beti persona berdinekin, eta batez ere, Navratilova edo Eberten kasuan bezala, ez? Hainbeste final da iritsi ziren, ez? Azkenean beti... Claro, hainbeste dutxa elkarrekin. Bai, beti bakarrik geratzen zirela, ez aldagelan. Wimbledonen alde, ez esan behar da, munduko tenis txapelketarik zaharrena eta tradizionalena dela. Ingelesak. Eta kontra, berez, tenisaneko klasista da, eta misoginoa ere, berez, baina... Esango nuke Wimbledon dela guztietan hori, klasistena eta matxistena, ez? Eta orain, Roland Garros ezazia, baina Wimbledoni buruz ditzen dugu pixkatean. 1877ko uztailean jokatu zen lehenengoz, Wimbledon tenis txapelketa esan bezala, eta horregatik, esan dugunez, da munduko tenis lehiaketari zarrena. Handik 7 urtera, 1884an, emakumezkoak ere parte hartu ahal izan zuten, nahiko goiz, ez? Bai. Eta 2023ko ekitaldian, hau da, sortu eta ia mende eta erdira, Wimbledongo jantzi araudi zorrotza pixka bat bigundu zuten, oindela 2 urte, eta emakumezko tenisnariek zuriak ez diren kuleroak jantzi ahal dituzte orain. Jode, beitu. Ze ondo, Beste kejatu, pazientziarekin dena lortzen da. Bai, egia da, oandikan, Wimbledonen badaudela arau batzuk, oraindik emakumei bereziki eragiten dietenak, esaterako, epaileek puntuak eta ematean, abizen utxez aipatzen dituzte gizonezko jokalariak, adibidez, Set, Nadal, ez? Bai. Edo Alcaraz. Set, box. Oso gizonak aipatzen, bai da. Baina, emakumezko tenisarien abizenaren aurretik, Miss edo Mrs, hau da, andereñoa edo anderea jarri behar dute, beti epaileek. Epailea bete gizona da. Adibidez, Miss Navratilova, edo, ez? Mrs. Chris Evert, hainbeste aldiz ezkondu zen eta separatu, batzutan, Mrs. Evert Lloyd, edo Mrs. Evert, bueno, kontua da, jokalaria ezkonduta dagoen, ala ez, une oro gogoraztea ezinbestekoa omen da. Jokalaria emakumea denean. Bai. Oso polite. Bai. Ingelesako ladia. Bai. Lertu bazai, Egia da, tenislaria goiti bera zuriz janztera derrigortzen dituen arau zorrotza eragiten dela bai emakumei eta bai gizonei, ez? Eta... Beti txuriz joten dira hor Wimbledonen? Bai, goiti bera. Eta hori arau hori etzuen misoginiak eragin,
klasismo hutsak, baizik. Eta da, lehiaketa sortu zenean, esan bezala, 19. mendearen amaieran, tenisa goi mailako klasentzako kirola zen. Gaur oso herrikoia da. Bai, padela bezala. Eta, bai, zuk padelean egiten duzu, ezta? Horregatipa. Bai. Eta... Etxaiaren barrenean, sartu behar da. Bai. Agore. Nik tenisean ere egin dut. Oenez, aspaldi, baino bai, txikitan eta gaztetan bai. Kontua da, zuria goi mailako klasentzako kolorea zela, Bai. ez? Ze langileek une oro lurre solioz eta izerdiz zikintzeko arriskoa zutenez, zuriz jaztea etzen bat ere praktikoa. Eta tenisean aritzean aberatxek ere izerdia botatzen zuten, baina bazuten Europa nor garbitu eta nahi adina jantzi zuri erosteko dirua ere bazeukaten. Eta hala, Wimbledon sortu zuen klubak, eliten eta herrixen arteko bereizketa garbia egin nahi izan zuen, jantziko de zorrotz hori ezarri zuenean, ez? Esan dugu, bi eragite ziela, baina nik ikusi ditut borotraren argazkiak Wimbledonen, badago bat nahiko ezaguna 1927ko Wimbledonen, eta txapela badauka, txapela beltza. Txapel txuria, tipo, Etxegoienen estiloan edo kalakan, ez? Ez. Txapel beltzarekin dago, txuri beltzazko argazkia, baina ikusten da txapela iluna dela, beltza izango zela segurenik, eta beraz, araudia oso zorrotza izan da, baina borotrari hori pasazioten, eta 1959an Gusi Moran tenislari estatu batuarrari berez zioten horrelako aukerarik eman. Eta, aukera beak hartu zuen, eta da guzti zuriak ez ziren parpailadun kuleroak jantzi zituen, gona zuriaren azpian. Eta argazkilariek, hori, Moranen edozi mugimendua aprobetxatu zuten, kuleroak erakusten zituen argazkiak atera eta argitaratzeko. Orain bezala. Bai. Zoikoa dira bai. Emakumeen tesenarien argazkia justo enfoke hori da. Poli batzuk hartuta. Hori da. Eta orduan eskandalua izan zen, ingeles parlamentura ere iritsi zen eskandalua, eta Wimbledonek araudia zehaztu egin zuen. Lehen ja araudia bat zegoen dena, ez? Guzti zurize jonbertutela, eta emakumek ezin zuten parpailadun edota koloredun kulero edo kulotik jantzi. Esan bezala, borotraren txapelaz, inork ez zuen ez ere esan. Eta gerora Moranek aitortu zuen, jota utzi, esan zuen jota utzi ninduen horrek, emozionalki ezin izan nuen kudeatu. Hau da, tenislaria zen, eta azkenean, uste tenisa utzi zuela ondoren, eta gogoratzen dugu 2013an hil zen, eta gogoratzen dugu horregatik, ez? Parpailadun kulero ez txuriak eramateagatik. Don't have to guess the color of your underwear. Already know what you got going on down there. It's the lacy black pair with the little bows. The ones I picked out for you in Tokyo. I saw them when you sat down. They were peeking out. I'm gonna tell you right now, they're all I'm thinking about. I wanna try it, bite it, lick it, spit it, pull it to the side and get all up in it. Kiss it, ride it, can I fit it? Charlie likes boys, but she knows I'd hit it. Billie Eilishek bezala, abestian dioen bezala, guk ere luzaron ez dugu asmatu behar izan koloretakoak zituzten, kuleroek, tenislariek, kuleroak, derrigortua zeudela txuriak eramatera, baina orduz gerozti, 1959tik, beraz, ia 75 urte, hau da, Wimbledonen historiaren erdia, emakume tenislariek pasa dute, arabori bertan bera ustea eskatzen, etengabe, eta berain arrazoi nagusia izan da, kuleroak hilekoarengatik zikintzeko arriskuak estresa eragiten diela, eta erremendimenduan behera egitea ekar dezakela, ez? Zer argudio puzka, Bai, baina neurri baten egia da, zuk esan duzu, argazkilariak egoten dira pendiente, ikusten diran kuleroak edo ez, eta lasterketetan, maratoietan eta hori ikusi izan da, ez? Emakumezko, atleta bati orduan hilekoa etorri, zikindu, eta argazkiak leku guztietan zabaltzen direla, ez?
Eta, hau da, ez da... Alde klasista aztu, ez? Eta emakumeengan jarri fokoa. Hori da. Beraiek ere esan zezaketen, eramango ditugu parakak, beste batzuk eramaten dituzten bezala, eta barrutik eramaten duzu gero nahi duzuna, Tenisean, uste, Wimbledonen ez dakit, baina teniseko, Norgehiagoka ofizialetan, galtzak jaztea, emakume galtzak lortu zuena, Martina Navratilova izan zen. Bai. Gero gutxik egin dute hori, uste Amelie Mauresmok ere erabili izan dituela galtzak. Oso gutxi, handik ere hola... Bai. Egia da, gaur egun gona eramaten dutela, baino kuloteak eramaten dituzela gehienetan azpian, eta gainera, kuleroak edo kuloteak erabili izan dituzte luzaroan pelota gordetzeko. Ze, gizonezkoen galtzak, badukate poltsikoa, baina besteak kulerotan gordetzen dituzten pilotak, bai. Bueno, kontua da, azkenean esan bezala, 2023an lortu dutela kulero ilunak jazteko baimena, baina arau horri Wimbledonen ñabardura bat erantzi zioten. Barruko galtzek ezin dute gona baino luzeagoa izan. Geldirik daudenean behintzat ikus ez daitezen. Orduan, neurri askatzaile horren atzean, emakumei gehiegi ez mugitzeko mezua helarazi nahiko diete agian? Bueno, edo hemen zein dakan luzeagoa azpimarratu, ez? Bai. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.